www.lotxa.info. Iruditzen zaidana da, krisi honek agerian jarri dituela bizi dugun edo pairatzen dugun sistemaren gabezi guztiak, ez? Eta ikusi dugu azkeneko asteetan, ba ze auladan sistema, bai ze sistema hori, ez? Virus txiki batek nola posible duen hankaz gora jarri ekonomia guztia, munduko ekonomia guztia. Egun hauetan ikusten ari garen bezala, pertsonok behar duguna da zaintza, pertsonok behar duguna da janaria, pertsonok behar duguna da bitarteko minimo batzuk bizitzarekin aurrera egin ahal izateko, eta ez hainbeste nolabait komunikabide nagusiek, eta ez hainbeste kontsumoaren gizarte honek bultzatzen ez dizkigun, eta ia inpostatzen dizkigun gauza guzti horiek. Eta hain zuzen ere, gure elikagaiak ekoiztu egiten dituzten ekoiztu edo sortzen dituzten nekazariak edo ekartzen dizkiguten arrantzaleak edo hoiek gure etxetara ekartzen dituzten transportistak edo dendetan saltzen dizkiguten reponedoreak edo kutxazainak edo gure helduak edo umeak zaintzen edo ezitzen dituzten pertsona guzti horiek dira sistemak hain zuzen ere gutxien baloratzen dituen pertsonak, ez? Badago nolabait, ez? Gure artean gure burua eskertzaletza dugun artean azkeneko urteetan ere erabili den esaldi bat, ez? Eta da bizitza ala kapitala, ez? Eta nik uste dut azkeneko egunetan ikusi duguna oso garbi da gaur egun gobernatzen ari zaizkigun gobernu gehienek eta nagusiek inongo zalantzari gabe, inongo arazori gabe egin dutela kapitalaren aldeko apostua. Inongo lotxari gabe. Esan ziguten prestatuta ginela horrelako egoera batetarako, baina nik ikusten duana da hartu diren neurriak batetik berandu hartzen ari direla, baina gainera eske erabaki horien helburua ez da izaten lehenestea pertsonen eta herritarren osasuna. Etengabe badago gauza bat eta da nola bermatzen den jarduera ekonomiko orokorra mantentzea. Eta momentu honetan, nire ustez, lehenetsi beharko litzateken ez dikotomia horretan bizitza eta kapitalaren artean, bizitzarena izan beharko luke, osasunarena izan beharko luke, eta horretarako, osasuna bermatzeko eta zaintzeko beharrezkoak ez diren gainontzeko jarduera ekonomikoak bertan bera utzi zitezke. Virusaren edapenak jarraitu egiten du, lanpostuetan eta ekonomiako jardueretan, baina horretaz gain, ikusten ari garen bezala, astebete bakarrik pasatu da, eta hamarnaka enpresa haundik iragarri dituzten milaka postuetako erteak. Alegia, urrengo asteetan hitz egiten ari gara milaka eta milaka persona langabezira joango direla, eta beraz, gure inguruan, virus honen edapenarekin batera, bestelako virus bat, hain zuzen ere, langabeziarena ere edatuko dela. Nik esango nukena da horrelakoetan, hain zuzen ere, beste batzuk ez, kapitalaren alde egiten ari dien honetan, gubizitaren alde egin behar dugula, ez? Eta horrek esan nahi du, egiten ari den bezala, zorionez gure herrian egiten ari den bezala, zaintzaren aldeko sareak edatu behar direla, hori ere edatzen ari dira, hainbat udalerri eta menetako apostu egiten ari da, udaletxetatik, baina baita ere herri mugimendutik zaintza sare horiek bermatzeko, eta nola baita bizi dugun salbu espenezko egoera honi, honen aurrean, kasunetan ere, zaipatzen ari intzane adibideen gatik, irugarren adinako jendea igual izan daiteke ez, egoerarik kaskarrenan dagona, nola bermatzen dugun. Badakit esaten duanean, galdera gauza asko egin daitezkela, jendeak esango du, baina horretarako dirua behar da ez. Eta nigo horretu nahi dut, orain dela 10 urteko krisian, Espainiako bankuei 60.000 milioi euro eman genizkiola, oparitu egin genizkiola, ez guk, baizik eta gobernuek PP eta PSOEren babesarekin, oparitu zitzaizkien erreskate bankario moduan. 60.000 milioi euro. Holako kantitate batekin, gaur egun, gauza asko egin zitezkeen, gauza asko egin daitezke, beraz, arazoa ez da ekonomikoa, dirua egon badago, gaur egun, azkeneko astean adibidez, Europako bankuak iragarri du, ez enpresek eta bankuek, banku zentralek nahi duten diru aina egongo dela, beraz likidezia arazoa ez da, dirua egon badago, erabaki behar dena da, diru hori non jartzen da. Beraz, nik uste dut horrelako egoera batetik, kontziente, indartsu atera behar dugula, konturatzeko ze garrantzia daukan, osasungintzan, inbertsioa egitea, ze garrantzia daukan, zaintzan inbertsioa egitea, ze garrantzitsua daukan,
sektore publikoa. Ze garrantzitsua dan, sektore publikoarekin batera komunitateak ehuntzea, komunitateak bai elkartzea, saretzea, eta publikoarekin batera bai harremanak eta lanak egitea. Ze garrantzitsua dan, nolabait, esaten diguten hau posible da edo ez den, edo ez dan zalantzan jartzeko. Ez, urtetan esan digute sistema honek funtzionatzen zuela, eta lehen aipatuan betela egun batetik bestera konturatzen gera sistema honek bai dena bai osea egun batetik bestera pikutara dijola. Edo zalantzan jarteko ere lehen aipatzen nuen bezala gizartean beharrezkoagoak diren hain zuzen ere lanpostu horiek direla gure artean gutxien prestigio dutenak edo gutxien ordaintzen diegunak, ez, edo ordaintzen zaienak. Nik uste dut sistema honen krisiak, porque azkenan ez da bakarrik krisi sanitario bada, izik eta da sistemaren krisia berak lagundu diezagukela beste era batetara ikusteko sistema, beste era batetara ikusteko gizartea eta beste norabide batean planteatzeko borrokak. Orain dela, ez, 28 urte Ulrich Beck soziologo alemaniarrak idatzi zuen arriskuaren gizartea, ez? Eta berak aipatzen zuen, ba agindua zela orain dela 28 urte, agindua zela gizarte batetara, ba berak klase gizartea baino deitzen zion arriskuen gizartea, ez? Eta hain zuzen ere azkeneko astetan bizitzen ari garena da berak nolabait irudikatzen zuen arrisku, bueno, mundu mailako edo bai arrisku globalen inguruko bai adibide gordin bat, ez, koronavirus azkenean hori, bai, hori da, bere garaian berak definitzen zuen arrisku global horietako bat. Bueno, berak esaten zuen azken finean Ulrich Beckek esaten zuen, ez, klase gizartean bat baino, ez, arriskuen gizarte batetara gindoa zela, baina berak ere esaten zuen ja garai horretan oso garbi egongo zela eta hau ere nire ustez oso garbi gelditzen da azkeneko astetan, denok ez ditugula baldintza berdinak arriskoi aurre egiteko, ez. Ez da gauza bera, ez, astelenean lanera joan behar izan zutenak, eta bai, metroan, bai, beste undaka personekin, bagoian joan behar izan zutenak, edo, bueno, etxean lan egiteko, bai, aukera daukagunak, ez. Edo, noski, ez da gauza berdina, lanera joan behar dutenak, edo, enpresako jabeak direnak, eta bila batean, bai, konfinamendua egiten ari direnak, ez. Oso baldintza ezberdina daude, arrisko hiei aurre egiteko, momentu honetan ere badakigu adibidez, ez, froga medikoak ez zaizkiela egiten ari bai herritarre guztiei, eta ni behintzat ziur nago, bat diru asko duten personen nahi izan ezkero, joango zirela momentu honetan enpresa pribatu batetara, eta ziurrenik inongo arazori gabe koronavirusaren froga ingo diotela lehen bailen, eta beste batzuei ukatuko zaien respiraderoak ezarriko dizkietela, ez. Ulertu behar dugu, sistema honek irauten baldin badu, besteak beste, beraien narratiba edo beraien diskursoagatik dela. Diskursoa oso importantea da eta diskurso horrek legitimatzen du hain zuzen ere sistema kapitalista honen gabezi guztiak. Horregatik esaten dut, nolabait bestelako jendarte eredu bat eraikin nahi duguna, bestelako narratiba bat eraiki behar du. Eta lehenengo gauza, guztin iztu behar duguna da narratiba horretan bertan bera gelditu behar duela gaurkoz ekonomiaren inguruan eraikita dagoen diskurso hori. Eta nik esaten duana da, narratiba berri batetarako oinarria ikuspuntu ekonomiko bat. Eti bederen, izan behar duela, sinistea ekonomia zientzia sozial bat dela. Hau da, herritarrek eta komunitatek hartu behar ditugula erabakiak. Eta muga bakarra, guk gure erabakiak izan behar dutela, eta noski ditugun baliabide naturalak, zaindu behar ditugun planetaren baliabide naturalak. Lehen aipatu dugu, ze garrantzitsua dan, ez, herrien burujabetza, baina nik uste dut bestelako burujabetzak ere mailaren gainean jarri behar ditugula, narratiba berri hori eraikitzeko, dela elikadura burujabetzarena, dela ez energia burujabetzarena, dela ez gure gorputzen gaineko burujabetzarena, nik uste dut burujabetza guzti horien inguruko aldarri eta narratiba berriak eraiki behar dugula, nik uste dut momentu honetan, herrietan eta auzoetan sortzen ari diren alternatiba txiki horietatik abiatuta, erakutsi behar dugula, demostratu behar dugula, badagoela aukera gauza beste erabatetara egitea, sinistu behar dugu, gure buruan sinistu behar dugu posible dela gauzak beste erabatetara egitea, eta beraz, bueno, ilusioa eta gogoak nolabait islatzen duen narratiba bat eraiki behar dugu, krisi honetatik ere, hobeto atera gaitezkelako, indartxo atera gaitezkelako ikuspuntu ideologiko batetik, badakit oso gogorra dela gertatzen ari dena, salatu behar dugu eta zerretu behar dugu, baina horrekin batera berriro gertatu ez dadin, bai, indarrak atera behar ditugu eta narratiba hori eraiki dezakegula uste dut.